Maria Romero Laspiur agurtu dugu, eta aurreratu dugu gaur Akelarre filmako bi protagonistak gurean izango genituela, eta izan ere, dagoeneko baditugu. No me explico por qué en este país de los vascos hay más brujería que en cualquier otro lugar del mundo. La gente de aquí es inconstante como el mar. Buscamos a Ana Ibarguren, María Ibarguren y Olaya Isas. ¡Contra la pared! Emakumeak atxilotzen ari dira. Baina batera eramaten dituzte. Makel batean lotu. Terra egiten dituzte. Bezerek. Las danzas más macabras son aquellas que se celebran en los bosques y solo ellos han celebrado los ritos del sábado. Padre Cristóbal, usted sabe bien que no somos brujas. Es una vieja canción que tiene de malo. Cántalo. Ez dugu nahi beste berorik. Ez dugu nahi beste berorik. Declaradas culpables de participación al sábado serán quemadas en la hoguera. Ez dugu nahi beste berorik. Zure musuen zua baino. ¿Harías el sábado para nosotros? Por supuesto. Zua baino. Ez dugu nahi beste berorik. ¿Y si el sábado no existiese? Si solo fuese un sueño. Musuen zua baino. Ez dugu Si el sábado es un sueño, soñamos todos el mismo sueño. Ez dugu nahi beste berorik. Beno, trailerrak sortzen duen tensio eta ikusmin eta giro gogor horretan ere murgiltzen da zalantzarik gabe. Akelarre eta bere bi protagonista esan da bezala gurean ditugu. Amaia Berasturi eta Junen Ogeiras, bioi, arratsaldeon eta ongitorri. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, aipatu dugu dagoeneko sail ofizialean lehiatzen ari den filma, Akelarre esango nuke, bueno, Amaiarentzat dagoeneko jaialdian aritutakoa zinen lehiaketan eta sail ofizialean bientzako, bueno, lehen esperientzia bat izaten ari dela, eta horren inguruan ere galdetuko diegu, baina igual Goiuril neago galdetu beharko diegu ondo dauden, ez da? Hoi da, hasteko, Amaia, ze muzuranka? Bueno, esain ondo, niñoko ezin dut apoieu eta nabil muletaka salto-saltoka momentuz, baina, bueno, gainera izazti igual beste hirugarren ebakuntza txiki bat okingotela, orduen, bueno. Pazientzizega sartzen nabil eta apurke, baina espero ja laster ondo gotia. Bai, pazientzia, hoi da bakarra. Bai. Zu June osorik zaude Bai. edo? Ni ondo, gertatutako dana digeritzen pixkat ondiokan. Bueno, bioi galdetu behar dizugu horrengatik, aipatu dudan bezala sail ofizialean eta Akelarrek sortu duen ikusminarekin, bai da ez, lehenengoz ia zinemaldi batean aritzea naiz eta Amaia zure kasuan Vitoria 3 de marzorekin aritu zinen, baina pentsatzen dut desberdina izaten ari dela, handia izaten ari dela, gertatzen ari den guzti hau. Bai, guztiz, ados, azkenien hau asko handizagoa da, sail ofizialen egotie placer bat da, eta egiz esan sinistu be ez dut eitzen honinoko. Ja, pasedi egun nahiko, baina ezke alan dabe, Junek esan daben moduen digeritzen gabiz hau dana, eta oso pozik. Junezuk, antzerki giroan egin duzu azken urtetan lan, eta bapatean horrelako proiektu baten murgilduta. Ze sentitzezu? Esperientzia berri bat. Azkenian antzerkisa eta zinema ez dauka zer ikusirik, egisa da gauza batzuk, berdinak diela, baina kriston esperientzia izan da, eta oso politxa da zine mundua baitza, bai. Ai, ze ondo. Ohituta gaude, mota honetako istorioak errepresoren ikuspuntutik ikustera. Irakurri dugu Agüerok Pierre de Rosteñi, barkatuko jazu ez dakit izen hau esaten. Pierre de Rosteñi de Langre. Nik ez dake frantzesez direke, baina itxura hori hartu diot. Inkisitaia. Berak idatzitako liburuan oinarritu dela, baina Akelarrek 17. mendeko emakumeen historia erakusten digu ikuspegi ofizial hortatik at. Emakume kontatzen dute historia, emakumea dira protagonista, hor ikuspegi aldaketa bat dago. Esan daiteke akaso zinemak asumitu duela erronka hori? Buelta bat ematekoa historiari eta guain arte jaso dugun narratibari?
Nik uste dut baietz, azken finien apurratak elarrek nahi da benain da oinarteko ikuspuntu hori aldatu, eta, klaro, hain ezin gara buelte 1609 urtera, eta ezin dugu EIB-en gauzak aldatu, baina sinema era bat da urte horretara bidaiatzeko, eta beraz, momentu horretako injustiziak salatzeko. Bueno, ez bakarrik momentu horretakoak, segiz esan nahiko pelikula atemporala da, eta aldugu hartun historio hau simbologia moduen bebai gaur egun gertatzen diren gauzak salatzeko, baina, bueno, kasu honetan, bai nik uste dute sinema era oso ona dela, hori urtietan zier bidaiatzeko eta ba, erakusteko ikusi ez dan, edo orain arte ikusi ez dan ikuspuntu horretatik. Amaiak esan du, tentsio handiko lana izan dela, irakurri diogu, bueno, soto batean grabatu delako. June, gogorra izan da, izan duzu disfrutatzeko unerik, edo izan du irudietan ikusten den bueno, deserosotasun hori edo tentsio hori grabazio guztiak? Bueno, bai eukido disfrutatzeko gure momentuak, hori bai, bestela kaos bat izango zanez, baina egisa da esterioretan, bueno, beste modu batean ikusten dira gure pertsonaiak eta hor batez be, ikusiko zue pelikulan, nola aldan ikusi gure alde alaia, ez? Eta bakoitzaren pertsonaia nolakoa dan benetan, azken finian hor sartuta badanak gare modu berean, ez? Bakoitza bere estiluan. Arotzak zuen alaba bat, zan herriko xarman garriena. Ari gara, kelarren inguruan, baina kaso kokatzen lagundu behar dugu entzulea. Euskal Herrian gaude, 17. mendearen hasieran kostaldeko herriska bateko gizonak itsasora joan dira, aste luzez eta emakumeak etxean gelditu dira. Aipatu dugun Rostegi epailea, erregaren aginduz eskualdea miatzen dabil. Ustez, sorginkerian dabiltzan neskatuen bila, eta hortxe agertzen dira. Ane, Oneka, Olaia, Katalin, Maider eta Maria. Zori bereko bidean, bueno, emakumen arteko kontakizuna, Goiuri ipatzen ari zen bezala, fokoa hortxe jarrita, eta bada horrez, aipatu dugun deserosotasun hori, min hori, kezka, baina akaso baita une batzutan pakea edo gatazka hori elkarrekin nolabait ies egiten dion edo gainditzen duen neska talde baten historia ere ez. Akaso Amaia eta June bioi egun oso ahoan dugun aizpatasun edo sororidade kontzeptu hori 17. mendean ere bazegoen presente edo behintzat aipatu bezala zineak erronka hori hartuta presente jarri du gure iraganean emakumeen arteko elkar laguntza indartsu hori ez. Ba, nik uste dut, klaro, gonzala presente, baina ez bien jakin izen bat dekola, edo igual jakon jarri gaur egun dakigun izen hori, baina bai nik uste dut beti existi dudan zer dela. Ze azken finien emakumiek oso zapaldute ikusi gara, eta azkenien nik uste dut konturatu garela bat abestieri laguntzen urrun abeldu algarrela, eta nik uste dut pelikula honen kasu hori dela. Gainera kasu honetan June eta nire pertsonajien arteko harremana oso iztu da, aizpak dire, eta aizpatasun hori bai ikusko da, bartatetik aizpak direlako, baina bai ikusko da bestikaz lagune direla eta ez direla aizpak, eta lan da guztiz ere, bat abestien gaitzik bizi zemoteko kapaz dire, orduan sororidadie puntu oso altu batera heltzen da pelikula honetan. June, akaso hori da pelikularen gogorrean gozoena? Zuen arteko harremana. Uste dut horrek asetzen duela nolabait emozionalki ikuslea. Bai, azkenian oso politxa da ikustian eskatalde bat zenba maitze dien eta bakoitzaren aspektu diferentiak ikusten, ez? Adibidez, Ana eta Maria aizpak dia eta ez dutasun fuertia dauke eta hitz bat esan gabe dana esaten debe begirada batekin adibidez. Orduan hori oso politxa da. Bueno, horre bada, kantu bat ere oso presente dagoena. Trailerrean ere entzun dugu, eta elkarrekin abesten duzuen unetxo bat ekarri nahi izan dugu, baduelako pelikulan ere bere indarra. Kaioen arrabotak datoz
sufritzen eta kantatzen ari da Amaia. No está sufriendo. Se retuerce de placer. Nola zuaitzak sustraiak lurrean, eta darrak itxasorantz, ala nire gogoa ere, ni hemen utzita bazoaz, ala nire gogoa ere, ni hemen utzita bazoaz. Nire harimaren putzu sakonean, nabigatzen duzu maitea. Hemen ere badago, metafora sonoro bat, Amaia June, nahi gabe oragoan ikusten ditugu, kantatzen hasten direla, bat kantuan hasi eta izkutuan eta sotoan preso diren lagun horiek, aizpa horiek, abesten hasten dira eta denen artean osatzen dute harmonizatzen doan kantu hori. Hori ere bada, ez, aipatzen ari ginen aizpatasun horren eta filmaren oso erdigunean dagoen errealitate horren, bueno, metaforatxoa edo, ez? Bai, hori da, naiz eta distantzia batian egon, danak bat ga momentu horretan, eta bat sufritzen baldin badago, danak sentitzen dugu min hori, ze danak emakumia ga, ez? Ikusi dugu, kastinen 1000 neska aurkeztu zirela. Filmaren zuzendariak Pablo Agorok esan du, ez zitula ezaugarri fisikoak bilatzen, baizik eta sentsibilitate handia, fikzio egoerak benetakoak balira bezala bizitzeko gaitasuna, orduan, zorionak, neskak. Eskerrik asko. Ikusi dugu baita, egontzatela hilabete luzez, dantza eta kantua ikasten, hainbeste denbora elkarrekin egon da gero, lankide izatetik laguntalde bilakatuko zineten, ez da? Bai, dudabarik lagunen gara. Gainera oine zinemaldize bukatzerakoan izen zan, hor egon ginen esaten bat abestieri ez da, zelako penie jau bukatzie ezin dela bukatu da, kanpamento baten zauzen nien ez da, eta bukatzen da nien derrepente kanpamento, eta oine lagunek izan bigara, ikusin bigara, azkenien hori paseako guztiz, ordu asko pasadu guz batera, baina saioak bai rodaje bai dena, eta sororidade hori ez da egon bakarri pertsonajietan gugan baitze. Bai. June, interpretazioan ere hori akaso presente egonda, ez? Seikoteak oso bat eginda, funtzionatzen duelako pelikulan. Alegia, interpretazioak banaka azter genitzake, baina kolektiboaren taldearen indar hori, berriro diote, interpretazio hori dagokionez, badago ere oso presente, ez badu hori indar bat? Bai, indarra dauka. Azkenian, hori, neska talde baga, eta gure artean ezer esan gabe dana esaten dugu, eta hori ikusten da gestuetan, begiradetan, akziotan, ez? Eta orduan bakoitza da modu batian, baina danak osatzen dugu figura bat azkenian. Eta horre hasi gara interpretazioarekin, bueno, Amaia, zuri irakurri dizugu, kastinetik dagoeneko bazeneroa coach bat edo, pixkate zurekin batera lan egiten, eta egon direla bi elementu oso garrantzitsu, batetik eneagrama bat, eta bestetik otsoaren irudia. Bueno, konta iguzu, nolako izan da lan hau, nolako izan da prestakuntza hau, bazirelako hainbat erronka, ez, iraganeko pertsonai hori ordezkatzeko? Bai, argiokin aben, anan pertsonaje oso pertsonaje gogorra da, begirada oso potentie deko, gai da pertsonari begizetara begitzuteko direktamente, baina gero bai deko, esan genke sensibilidade hori, otso sauritu bat izango basan moduen bai. Orduan azkenin ikustat otsoa oso animali egokiz ezala ana sortzeko. Gainera hori indar hori nik ustot batez bedala esan genkena dela anataz oso karakteristikoa. Gero bai, eneagrama da erramienta bat erabiltzen dana asko, psikologiako erramienta bat da, pertsonalitate ezberdinek lantzen da bezena, eta horrego nintzen 2 zenbakiz eta 7 zenbakiz artien, eta azkenien, bi bat izen da azkenien, baina horregon ziren aukera ezberdinek eta inspirazio moduen erabilina bezen, eta egiz da, coache okinaben laguntzen igaz denbora guzti zen, azkenien buru batek bik baino gehiago pentsetan deu, eta orduen horregaitzekin aben, eta nik uste dute nahiko, nik behintzat pelikuli ikusten duten momentu nahiko argi ikusten dute sorkuntza hori eta posik nahi. June, zure kasuan nolakoa izan da, prestakuntza,
film luze baterako egokitzapena batetik, oso presente egotea rodaje guztian, oso pertsonai protagonistak dituzue biok ere, eta bestalde hori ez, beste garai batera egokitu behar, 17. mendeko pertsonaien ezaugarriak zuen ganatu behar, eta prestatu ere psikologikoki, horrelako historiak gogor eta bortitz bat kontatzeko, ez? Bai, nik uste lehenengo garrantzitsuena dana da historikoki pentsatzia zer gertatzen ari da momentu horretan informazia eta hortik abiatuz nire pertsonaia nolakoa dan galdetzia, ez nire buruai. Eta bertatik pertsonaiaia finkatuta dagonean hazen nolako erlazioa daukan beste pertsonaiekin. Baina bai, ordu asko dira eta azkenian ordua sartu biozu, bai. Bestalde esan duzuek Gidoiak ez zuela, pertsonaiaren nortasuna oso garatua, batez ere hau Amaiari irakurri diogu, baina esango nuke bien kasuan ere izan daitekela, eta horre nahiko librea zen eraikuntza horretan asko izan dela zuen lanetik eta Pablo zuzendariarekin batera egindako lanetik eraiki behar pertsonai horien ezaugarriak nortasuna egondala horre lan batez? Bai, hola nintzen da, azkenien, Pablo da pertsona bat oso artistikoa dana, eta nahiko orainaldian bizi dan pertsona bat da, eta nik uste dut azkenien guri ikusitze aktore moduen, pertsona moduen, saiatu dela apur bat Gidoie moldatzen bakoitzak potente deko zen ezaugarri horretara bideratzeko. Egize da, kasu batzutan batzuk aktoriek gara, beste batzuk ez. Orduan ikuste dut, aktoriek ez dizen kasuetan gehiago saiatu dela euren pertsonalitatetik hurbil dauen pertsonai bat sortzen. Eta, nire kasuan adibidez, Anak Esteko nigaz ezaugarririk komunien, baina bai nik aktore moduen aporte aldoten sosegaz, eta hortik hasi da aritik tiretzen hasi ginen, tiretzen, eta azkenien Ana bezalako pertsonaje bat sortu da. June, bada esaldi bat Gidoian, esango nuke indar asko duela, herriko emakume jakintsuak esaten du. Gizonei beldurrik ez dieten emakumeen beldur dira gizonak. 17. mendean kokatutako historia da, baina esango nuke esaldi horren jakituria gure egunetar artere ekar daitekela, ez? Eta ondo labur biltzen duela, zuek pelikulan duzuen jarrera hori, ez? Inkisidoren aurkako borroka horretan duzuen jarrera, ez? Bai. Gauzia da nik uste dut 2020an, baitza, ez garela ondiokan akostumbrauta emakumeak zer sentitzen daben entzuten, esaten dabena entzutera, ez? Gare akostumbrauta emakumea egon behar dela hori isiltasunian eta pelikula honetan argi eta garbi ikusten da emakume ausart bat nola bilakatu aldan pertsona batian a los que los hombres le den mucho miedo, ez? Ari zarete, oraindik gozatzen Akelarreren estreinuaren inguruan eta izango dira gozatzeko hilabeteak, lehenengo jaialditan, zinema estreinuak eta bestelakoak ingurukoek ikustea, eta baina jakin badakigu rodaje hau dagoeneko iragan ere egin dela eta izango zaretela proiektu berriak eskuartean dituzuela. Ez dakit artistari asko gustatzen zaion, zerbait estrenatzen ari denean ja urrengoagatik galdetzea. Baina jakin nahi dugu, behintzat hola oso gainetik bada ere, zertan ari zareten oraintxe, pentsatzen dut gozatzen noski Akelarre, baina zer duzuen eskuartean edo? Amaia, zu lehenengo. Nik bai, okindot proiektu bat justo oin, baina hankien asuntoagaz atzeratu inbierko dut, eta, ez dut egingo azkenien. Eta, gero, gabonetarako eta lan bebadekote proiekturin bat, baina momentu ezin dut ezer esan. Así que, posik nau nire lanagaz, baina horra arte irakurri aldot. Oso ondo. Egize da, Akelarrek azkenatiek zabaltzen da, bezala, bai. June, zure kasuan, zinetik, antzerkirako bueltan, zertan ibiliko zara? Pixka danetik probatzen, ez? Oin bertan dantza munduan sartzen, nebilen ja, baina zerbait hortik dago, eta gero baitza dantzertin ikasten dudanez, obra bat montatzen ari ga, así que, a ver, moduz. Honen haupa dizuegu bioi, ikusiko zaituztegu, holtza gainetan, antzerki giroan, dantza giroan, zineman, danakoan, baina benetan mila esker gaur bigarren kaferako tartetxoa hartzeagatik promozio guztiaren erdian eta dauzkezuen konpromezu guztien erdian, eta horixe, nahi duzuen arte bigarren kafean baduzuela txoko bat. Eskerrik asko. Mila esker. Plazer bat. Agur.
Eta hortxe izango gara Amaia aberasturi eta June Nogeiras agurtuta, segituan izango dugu gurekin, lehen aipatu dizuegun lankidea, Oiana Maritorena eta Jon Maia dakar, berarekin, hemen, bigarren kafean izango ditugu, biak estudioan segituan. Loturik, baina bihotsak pro, euskeraz oiuka. Xabi Solano Maizaren errezen ituzten kantuarekin bagoaz aurrera esan da bezala, oraintxe gurekin Oiana Maritorena eta arekin batera Jon Maia.